duela, oraintxe bertan eman zaio hasiera norgehiagokari, Hernani jarri du jokoan, baloia Ferrolen zelaira zangoz jaurtiz eta han beren esparruan, 20 metroko esparrutik defentsako ostikada eta jaso dutena hernaniarrek, Mikel jaso du baloia, uztartzideik egin du, orain eskura saiatzen ari dira hernaniarrak zelai erdialdean, Xabi Garmendia Xabo baloia eskuratu du eta uztartzi ireki antolatu ondoren berriro baloia eskuz erabiliko dute hernaniarrek ezkerraldean zelai erdian eta ezkerraldetik korrikaldia egin arren, irabazi egin zion 25-14 Campus Universitario Ourenseri, Donostiako berak galdu egin zuen etxean, 8-22 Bizkaia Gernikaren kontra, Ferrolek gaur Hernanik kontrari duen taldea, baina ikus ezagon bitartean hor diardutelako hernaniarrak erasoan, ensegolo errotiko zurbil eta zangotxoa ostikadatxo menez, Igor Etxeberriak ensegua izan da, bai ez, bai, justu ailegatu da, baina gainera ondorioz, zigor kolpe Hernaniren alde, Mikel Perezek zabaldu eskuinerantz eta eskura jokatuz, hor tartekatu da Anartz Elosegi, laguntza jaso du eta berriro ezkerraldea Mikel Perez, eta orain eneko jaso du ezkerraldera, alegia errekalderako erasoan diardu Hernanik, dagoeneko Ferrolen 20 metroko esparruaren barruan, Ferrolen eta iesaldi bikaina baloia gainera galdu gabe, lurrean berdegunean utzi eta pase akrobatikoitako batean sistera moduan eta bigarren ensegua Hernanik. Prest Anartz Elosegi, ostikatzeko, zangoz jotzeko eta markagailuratu du edo eta ja jakiteko ere pixkanaka jokalaria zeintzu diren, zaila, lokatzak bereak egin duelako, jadanik, naiz eta zelaia momentuz, jokatzeko moduan dagoen, berdegune alegia, aurrelari arteko jokoa. Eskuin aldera, Hernani, Armai aldetik, Anartz Elosegi tartekatu da, Igor Etxeberria eskuina jaso du baloia, beraz egalean daukagu era kokatuta Igor Etxeberria, eskuin egalean, baloia jaso, Otaino sartu da, tartekatu da, blokatu dute, baina baloiari eutsi diote hernaniarrek, ezkerraldera jokoan, erasoan, eskura, eta ensegulerrurantz bideratuta jokaldia, Ferrolen ensegulerrutik, oraintxe 10 metrora hor nunbait, eta ensegu azkenean, hien artean ere zaitasunak, Hernanik jarri du baloia jokoan alboko sakearen ondorioz, Ferrolen ensegulerrotik 10 metrora, uztartzela eskoa osatu Hernanik, metro batzuk egin nahian, erasoan, baita urbildu ere ensegulerrora, pixkanaka, hor justu putzu handi xamarra osatzen den esparruan, baina Hernanik eutsi egiten dio baloiari, uste dugu ensegua egiteko moduan dela, baita ensegua egin dian, eta hagen artetik kasu honetan. Erdian, 10 zenbakiarekin, Álvaro Dopiko eta 13 zenbakiarekin, Marcos Agustín Galiano. Eta gibelean, Hernanik bitartean egin du bere 5. ensegua. Hernanik bitartean egin du bere eta baloia orain Hernanik lapurtu du eta baita ensegua ere.